Bueno, egingo ditugu lau limiten kalkulua eta adierazpen grafikoa, bai? Hasten gara lehenengoarekin. X berbi zati x-ken baten limitea x batera doanean. Bueno, eskatzen diguten puntu honetan zer gertatzen da? Ba, izendatzailea 0 egiten dela. Orduan egin behar duguna da konprobatu 0 zati 0 edo k zati 0 ematen duen. Horretarako, besterik gabe, ordezkatu, bai, ordezkatzen dugu, izendatzailean ematen du 0, batken bat 0, eta zenbakitzailean bat berbi bat. Horrek esan nahi du k zati 0 motako indeterminazioa daukagula. Bueno, orduan asintota vertikala dago. Honetan ez dago dudarik. K zati 0 ematen badu, asintota vertikala dago. Non? Ba, x berdin bat zuzenan. Orduan egingo dudan lehenengo gauza izango da, x berdin bat zuzena adieraziko dut, bueno, zuzena ez, asintota vertikala. Adierazten dut horrela, asintota vertikala. Eta identifikatuta agertu behar da grafikoan, Bueno, orduan, orain zer da egin behar duguna? Bueno, nik badakit funtzioa asintotara hurbiltzen danean, hau da, batera hurbiltzen asenean, bai eskumatik zein eskerretik, funtzioa disparatu egingo da gorantza edo berantza, asintota bat dagoelako, bai? Hori da nik zehaztu behar dodana, norantza joango dan. Plus infinitorantza edo minus infinitorantza. Eta eskerretik gauza bera. Gorantza plus infinitora edo berantza minus infinitora. Bueno, hori zehazteko egin behar duguna da albo limitea kalkulatu. Ikusi behar dugu zer gertatzen den baten eskumatik eta baten eskerretik, bai? Orduan hemen planteatuta ditut albo limiteak. Lehenengo hasiko gara eskerretik. Bai, orduan, baten eskerretik hurbiltzen baldin banaz, hartu behar dut, baten eskerrean dagoen balio bat, oso hurbil dagoen balio bat. Bueno, hori izan zitekeen 0,bederatzi. Eta eskumatik egiten dudanean albo limitearen analizia, hartu behar dut eskuman dagoen balio bat, oso hurbil dagoen balio bat. Izan zitekeen 1,00 bat. Bueno, orduan, albo limite hauen balioa edo emaitza nik badakit izango dela infinito. Osea, que ja jartzen dut, aldez aurretik. Badakit infinito izango dela. Kontua da ze infinito. Plus infinito edo minus infinito. Baina badakit disparatu egingo dela gorantza edo berantza. Orduan infinito hori ja jartzen dut. Orain aztertuko dugu bere ikurra. Lehenengo kasu honetan, hemen 0,bederatzi. Ordezkatzen baldin badut zenbakitzailean zer emango du? Positibo. Berez, hau zenbaki positiboa da, eta gainera berbi eginda dagoenez, plus emango du bai ala bai. Baina ordezkatzen baldin badut izendatzailean 0,bederatzi jartzen baldin badut hemen, kenkizun hau, kentzaile hau baino txikiagoa danez, kenketa honen emaitza izango da negatibo. Orduan, plus zati minus, minus. Zer esan gure dago horrek? Bueno, nik batera hurbiltzen hasenean eskerretik, hemendik hurbiltzen hasenean, funtzioa disparatu egingo dela minus infinitorantza, hau da, berantza. Eta orduan egin behar dut adar asintotikoa horrela. Interpretatzen. Hau izango litzateke, limite honen adierazpen grafikoa izango litzateke kurbite gesitxo hau. Bale. Bagoaz orain, beste limite honen adierazpen grafikoa egitera, beste gesi bat jartzera grafikoan. Bale, esan dugu, eskumatik hurbiltzen garenean balio bat behar dugu, hartu dugu 1,00 bat. Berriro ere, zenbakitzailea emango du positibo, argi eta garbi, bai? Baina orain, izendatzailea ere positiboa emango du, ze 1,00 bat ordezkatzen baldin badugu hemen, kendura izango da positiboa. Orduan, plusati plus, plus. Horrek esan nahi du, batera hurbiltzen hasenean eskumatik, funtzioa disparatzen dela plus infinitorantza, hau da, gorantza. Orduan, hemen irudikatu beharko dudan kurba edo gesitxoa horrela izango litzateke. Bale, listo. Lehenengoa ariketa hau eginda. Bagoaz bigarrenarekin. Bale, bigarrenan eskatzen didate funtzionen limitea x 0ra doanean. Orduan, konturatzen az, 0 ordezkatzen baldin badut, izendatzailea 0 emango duela. Konprobatu behar dut, 0 zati 0 edo k zati 0 motako indeterminazioa dan, eta horretarako ordezkatu behar dut. 0 ematen du izendatzailean, eta goian zenbakitzaileak ere 0 emango du. Bueno, 0 zati 0 motako indeterminazioa asintota vertikala da, ez dakigu. Ez dakigu. Egin behar duguna da, faktorizatu, simplifikatu eta konprobatu barriro, ordezkatu barriro. Bai? Orduan hori da hemen eginda daukadana. Begira,
hemendik atera dut biderkatzaile komuna x. Ikusten duzu, x bider, x gehi bat. Vale, eta orduan, simplifikatutu dut x hau, hemengo x bategaz, eta orduan geratzen zait horrela. Goian, x gehi bat, eta behan x. Orduan, orain ordezkatzen baldin badot 0, ematen dit urrengoa. Izendatzailean 0 geratzen zait, baina zenbakitzailean geratzen zait bat. Hau da, k zati 0 motako indeterminazioa. Eta horrek esan nahi du, asintota vertikala dagoela, x berdin 0 zuzenean. Bai? Orduan begira, izan zitekeen, batzutan gertatzen da, 0 zati 0 ematen duenean, guk faktorizatu, simplifikatu egiten dugu, eta azkenean balioko normal bat ematen du, eta ez dago asintotarik. Baina gerta zitekeen, hau guztia egin ondoren berrirore k zati 0 motako indeterminazioa izatea. Eta orduan, kasu honetan, jokatu behar dugu, hemen goian jokatu dugun bezala. Vale? Lehenengo eta behin, kokatuko dugu asintota vertikala grafikoan. Orduan, x berdin 0 zuzena, izango litzateke, i ardatza. Bai? Bueno, hortze. Bai? Eta identifikatzen dut. Asintota vertikala, x berdin 0. Eta orain, albo limiteak aztertuko ditugu. Orduan, eskerretik, bai, lehenengoa, eskerretik hurbiltzen manaz, 0tik oso hurbil dagoen balio bat, izango litzateke, minus 0,00 bat. Eta eskumatik oso hurbil dagoen balio bat, izango litzateke, plus 0,00 bat. Bale, orduan, esan dugu balioak, badakigu emaitza, izango dela infinito. Kontua da plus edo minus emango duen, ezta? Orduan horretarako, lehenengo honetan ordezkatzen dut balio hau. Eta badakit balio hau ordezkatzerakoan izendatzailean duela negatibo. Ez daukat dudarik horretan. Bai? Baina zenbakitzaileak zer emango du? Emango du positibo. Orduan plus ati minus, minus. Horrek esan nahi du, 0ra hurbiltzen garenean eskerretik funtzioa minus infinitorantza doala. Orduan horrela adierazi behar dut. Vale? Beraz, limite honen adierazpen grafikoa izango litzateke gesitxo hau. Bale, orain bagoaz ona. Hau ordezkatzen dudanean izendatzailean, bekoak ematen dit positibo. Goikoak ere positiboa emango du, plus ati plus, plus. Orduan, eskumatik, egin beharko genduan gesia gorantza. Horrela. Vale? Eta hau izango litzateke, momentuz. Guazen orain, urrengo bi ariketak egitera.